Nere familien 4 pertsona daude. Nere amak izena do Kontxi, ditu 50 urte, eta euskara irakaslea da, eta Narbarten jaio zen. Nere aiek izena do Kepa, ditu 54 urte, trintxapekoa da, eta ditu bida irakaslea. Eta nere arreba da Saioa, eta ditu 14 urte. Eta nik kontatu berdot, nere anaie izan zen Ibaien historia. Eta nere anaie hiltzen 6 urtekin minbizikin. Hasi zen hemen minez eukela, eta joan ziren medikutara eta esan ziren Iruñera joateko. Eta Iruñera joan ziren esan ziren oso largi ezela eta ezin zela sendatu. Eta ordu nintzizkioan operazio batzuk. Eta operaziotan intzioan buru molde bat bezala jarri. Eta gero joan ziren Zaragozara, esan zion sendatu zitekela, baina operazioakin ondoren ez. Eta ordu nere amak taitek eukizuen eztabaida Iruñeko medikokin. Ekin antza dukule? Uste nortzuk zinela.